Primeran, bebi, 80, elkarrengandik ikasten. Garai batean pentsatzen zen, bertsolaritza euskaldunon kultur adierazpidea zela, eta euskaldunona baino ez zela. Bai. Ara, 60ko hamarkadan, Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusiko txartel iragarleetan honela jartzen zuen. Campeonato Mundial de Bertsolariz. Atera kontuak. Baina, usteok errorri aurre egin, eta azken urteotan asko sakondu dituzue nazioarteko improvisatzaileekiko harremanak, ezta? Bai, 1980 aldera hasi ginen jakiten, hemendik atere bazirela improvisazio fenomenoak. Eta haiei begira jarri ginen, unibertsitate mundutik, batipat. Nora zuzendu zenuten begirada? Hasieran bretoiengana, eta jarraian Kuba, Argentina, Uruguai, Katalunia, Alpujarretara. Eta nolakoak dira gure aide hoiek? Denetari dago, noski. Baina begira, guri harrigarria egin zitzaigun. Ara, guk jakin nahi genuen haiek nola improvisatzen zuten, bertsoan nola osatzen zuten. Eta harrigarria iruditu zitzaigun munduko gainerako lekuetan ere, gu bezalaxe, bukaeratik hasten direla bertsoa osatzen. Bai, Esaten ari zara, bertsoa osatzeko teknika bera erabiltzen duzuela? Bai, guk ezagutu ditugun kultura hoietan bai, behin. Eta berezitasunik? Guri kuriosoa egin izan zaigu beti musika tresna batez lagunduta improvisatzen dutela. Batzuetan norbera jota edo laguntzaileekin, baina beti musikarekin. Eta haiek? Zer zioten hemengo estiloaz? Hoiz egiten zitzaien haiei ere, harrigarriena. Guk akapela ahots hutsez kantatzea. Kultura truke horretan, ze esango zenuke ikasi duzuela elkarrengandik hemengoek zein kanpokoek? Guk gauza dezente ikasi dugu haiengandik. Oholtzan egoteko modua esate baterako. Gu oso geldoa gara, eta ikusi dugu dinamikoagoak izan gintezkeela. Gauza zehatzagoak ere ikasi ditugu. Hemengoak ez ziren metrika eta bertso mota batzuk. Adibidez, gaur egun hemengo edozein bertsolari gai da segidia bat egiteko. Berez, Kubako bertso mota bat dena. Eta eurek zuengandik zerbait ikasi ote dute? Nik uste ikasi dutela gai oso zehatzak eta oso egunekoak erabiltzen. Han, ordu erdiz improvisa dezakete. Esaterako, heriotzaz oroar. Eta hemen berriz, oso zehatzak dira gaiak. Eta zein beste esparrutan izan gara eredu? Bertsogintzak edo bertsolaritzak baino gehiago, esango nuke gure autoa antolatzeko gaitasunak txunditu dituela. Elkarte bat sortu izanak, elkartearen oinarri izatea ikerkuntza, transmisioa, zabalpena. Begira, esate baterako, kubatarrak ezagutu genituenean, duela 20 urte, eurak eztabaidan ari ziren si improvisador se nace o se hace. Betiko eztabaidak, ezta? Toki guztietan eztabaida berdinak. Hori da, bertsolaria zen ez den bertsolari edo ikas daitekeen. Ara, hemengo bertso eskolen metodologiak ikusi zituzten eta han txertatu zituzten, Kuban. Begira, eta eragin sozialari dagokionez, aldeak handiak izango dira, ez? Bai, Euskal Herrian bertsolaritza gutxi gehiago, kulturaren gunean dago. Eta beste toki askotan oraindik oso ertzeko fenomeno bata. Hainbat tokitan itzaltzen ere ari dena, Bretainian edo Galizian kasu. Zabalkonderako aukera gutxi izango dute. Bai, hemen komunikabideetan bertsolaritzak duen lekuak harritu egiten ditu. Joan den 20 urteetan, telebista saio bat izateak, edota irratsaioak izateak. Horrek asko harritzen ditu, kulturaren ardatzean egoteak, beren erabat ertzekoa izanik.